erakutsiz aurten bilatutako bandera guztiak. Oraintxe erakutsiko ditugu denak, eta lehenik infantilak irabazitako bateletako Gipuzkoako liga. Bederatzi estropada egin zituzten, Birtsen Pesatu edo Sandezuan hori horretarian. Eta bandera hau lotuko. Bigarren bandera, baita ere infantil mutilak, Gipuzkoako txapelketa Pasai San Pedron irabazitakoa. Hirugarrena, hauek kadeteak, beste maila baten, baita ere batela eta Gipuzkoako txapelketa. Hau ere Pasai San Pedron irabazitakoa. Laugarrena, mailaz altatuz, juvenilak izan ziren baita ere Gipuzkoako txapelketa Pasai San Pedro. Bosgarrena, baita ere bateletan eta juvenilak Sani Nazio Bandera Loiolan Donostian egiten den ikurreina. Seigarrena, hau ere batela, baina seniorra. Gipuzkoako txapelketa Pasai San Pedron. Baita ere bateletan eta seniorrak Euskadiko txapelketa Bizkaian Sestaon. Zortzigarrena, hau ere batela, lehendabiziko aldiz, Orioko emakumeak, juvenilak, Euskadiko txapelketa bat irabazi zuten. Hau izan zen Bizkaian Sestaon baita ere. Bederatzigarrena, hemen ja batela kate batean utzi eta traineriak hasiko gara. Juvenilak 6 estropada egin ondoren Gipuzkoako liga. Hamargarrena, baita ere juvenilak eta trainerietan Gipuzkoako txapelketa Getarian. Hamaikagarrena, hau lehendabiziko ikurrina izan da. Aginako San Frasku festetan irabazia, traineria seniorra. Batelak eta traineriak alde batea utziz, traineruekin hasiko gera. ACT Liga barrenean irabazitako aurtengo lehenengoa izan zen bandera Auton Xunkeilina Ogrobe Pontevedran irabazia. Hamahirugarrena, hau ere Galizian irabazi zen. Bilatzen ari omen dira da. Esaten genuen, 13garrena, bandera Concello de Boiro, hau ere Coruñan irabazia, Boiron. 14garrena baita ere traineruan, Arrantzalen kofradia ikurreina, Pasai San Pedron irabazia.
dira barrenean irabaziak, Getxon, Bizkaian. Hamaseigarrena, hau etzen sartzen AFT barrenean. Bandera Ciudad de Castro Urdiabes, Castro irabazia, Kantabrian. Hamazazpigarrena, Bilboko bandera azeten ligan barrenean baita ere. Estropa dau, erlojuz kontrakoa izan zen. Hemezortzigarrena, aste honetan bertan jasotakoa. Hau izan da, traineru barrenean Gipuzkoan antolatutako estropadarekin eramandako puntuak eta baten ondoren, irabazitako Gipuzkoako liga. Hemeretzigarrena eta azkenik Oriok trainerutan 250. bandera irabazi zuen, nun? Donostian. Donostiko Kontxako bandera, hemen dugu. Eta berarekin batea, Aita Jauna eta Ama Andria, Julio Aramburu eta Maria Teresa Galazegi. Gaztiduntzen, itxin dugu, bandera honen zain, baina hori da. Bandera sorta erakusketa honekin, 2007. denboraldiari amaiera eman nahi diogu, eta animo batzuk eman mutil hauei 2008an izan dezala hain opara otsua.